Badator Euskaraldia. Euskara ardatz izanik, atzo gaur eta bihar. Eta ardatz honen jirabiran, hanpoko talde guztiak. Gure nortasunarekin munduan zehar bidaiatu. Soluzio eta produktuak garatuz. Hartu emanen munduan. Egunero, gure hondarralea jarriz eta moldeatuz. Izanez, hanpon gidari, euskara gori-gori. Arbaztatuz eta txerbilateraz gure hizkuntzari. Denon lotura eta babesarekin. Irti eta zarta, torloju eta azkoi, euskararen txispa mantendu. Osagai eta izaera ezberdinak batuz. Presioen aurrean, aurrera eginez. Koloreztatuz eta zabalduz. Gurea dena, kalitatez zainduz. Etorkizun jasangarria helburu. Gure hizkuntzaren osasuna eta segurtasuna bermatuz. Euskara ez dadin inoiz gelditu.